Kaixo Aitor. Kaixo Jone. Zer musa. Ondo. Eskerrik asko etortzea gaituk benetan. Ez horratik. Hola eskauta. Altaunekoa zera. Bai. Eta hogei untza taldean zaude, Bai, oin dala 4 urte hasi ginen, proiektu horrekin, da arrezkeo guztaga gabiltz. Hemen zeitzen dut. zer jolzezu? Nik gitarra elektrikoa. Txikitatik, hasi nintzen, da, horrekin guztua zeitzen dagoz, eta... Nola zinen musikatan, musika munduan? Musika mundun, gitarra jotzen igual 6-7 urtekin hasiko nintzen. Eta hola taldetan dagoela, ba igual, DBH eta... Zain izan zen zuela nengo taldea? Ataungo talde bat, launekin osagoen una, eta indarra izena. Indarra. Zer musiko ogoritzapenak? Politek, egizatea guain intzakin konparauta beste estiloa zan, gorragoa musika... Esente gorragoa, pixkat... Ez ginen hola heavy konsideratzen, baina musika... Kurosotan. Gainera, eguikoak lagunak izango zineken, ez? Ba, igu junta ginen, nire anaie, baita ere guain nintzako bajista dana. Eta bere kuadriako batzuk. Hola, guztain nintzaien, ez da ez dizun, System of a Down, Rammstein, horako talde zera batzuk, eta hoien, musika estilokoa osortze aldea, konta ginen. Bai, polita da, Bai, eta hortxe justu maketa horra genuen, eta maketa hori argitarau be utzita, ja hortxe utzi genuen gure proiektu. Rekordotako gorre genuen maketa hori, kantu batzuk grabota gure, eta... Baina kontzertu batzuk... Nik genuen kontzertu bagarrik egin genuen. Zuzenekoak. Eta indarra eta gero, eto bezan talde batzen, no? Gero indarra eta gero nintzen boladatxoa, gero pixkat aireatzen, gero nik nekasako gitarra eta hola, inongo talde ibe. Eta gero ia unibertsitate garaien untzako kasi ginen juntatzen. Eta hori esatzen, lagun talde bat, juntatzen saiatzeko, kantu batzu sortzeko hasi ginen, eta azkenean, hemen buko du. Untzaka pasau batzuk komentatu dezu unibertsitatean egon zinela, zer ikasesten du? Guatik ikasten den, nik. Hasi nintzen ikasten ingenieritza elektronikoa eta fisika lehioan. Bilben guru. Eta guain dik zeitzen dut, ingenieritza elektronikoekin, baina arrasatea moio ez. Puesai gabe, baina... Hauza, Untza, zer delako esperientzia untzan? Ba, politek, egizatea. Nik betian guztau zat euskal folklorea, eta tekitisa, eta mundu hori. Baina inoiz ez eduki kontaktu musikalik ez tekitisa batekin, ez pandero batekin, ez biolinekin dira. Eta azken alde horretik oso aberasgarri edo ekuruzo egitzat. Ba, beste formatu bat, Beste formatu. Formatu oso, azken altuta lokaleko talde horiek, bateria, bajo, gitarra eta kantauta aurrea, oso diferentia. Zenbat dantza egin dugun Euskal Herriak beste beranok behintzat kanta batekin aldapango da. Zer izan da hori zuentzako? Esperientzi oso kolpetik sartu zen, aldapangoan fenomeno hori. Eta bastante, asko ikasi dugu, baita ere hortik. Nola esplikau hitz gutxita, baina izan zen azkenen kolpetik ez ginen ezer. Eta baten, ez da izan bat 1000 pertsonak ikusiko gure kantu. Baten tabernan jartzen hasi ziren, telebizio eta hitzen zan baita ere. Gu oiueko goza bat. Asko ikasi dugu nola bai, fama edo nola baiteko medioetan azaltze hori, asimilatzeko eta ondo tortzea jo. Hemen gustatzen zaikiko galdera pixka esperimentalak.
egitea, lasai ez dut. Bota. Egingo zenuko zerbait bakarka, aitzol eskizabel bezala. Ez dakit, harritzen dit asko gaia. Oingoz, ni beti esaten dut, baita guntzan daula kontzertuan ikusi behazunena, ez da iruditzen inoiz. Gitarra jota, dantza, big batea ja asko gozarentzat. Eta aldiz, horrekin, bakarka etxegotan, izan bako zan, gitarra eta guztinez kantau zeuzen barko non. Hola. Ez te balio. Ez te balio big batea etxeko. Dantza itezu. Bueno, dantza, moitu. Ez da dantza oso inoiz. Eta zer ikuspuntu daukazue untzakin behinik aurrera. Bueno, guain justu urtea izan dugu diska presentatzeko urtea. Bai. Eta asmo daukeu, hau ja bukatu ditu, udako kontzertuko eta hau danak. Eta hurrengo urtea pixkat, lasai hartzeko, arnasa hartzeko, ikusteko, berroendik kantun bakatzen zaion beste zede batatzeko, eta lasai hartu, eta berzer batzen. Udala muetua izango zenut. Hortengoa, ez da izemako kontzertu izan dime, 40 inguru. Dugu. Badi batzuk. Euskal Herria zerakatuko zenuten. Azkeneko urte hauetan, aurreko baten hor ematen ditut nola bateko kontu batzuk. Zenbat kontzertu jo diteun, danun jo diteun, ze herri, eta horako zeratu dugen bizta bat. Eta kontu ditun 80 herri Euskal Herria, pasa ditut diferentek, 80. Joder. Hostia, 150 kontzertu ingurun, eta 80 herri. Eta, claro, alako boloko puguak edukita ura osoan normaleak boloaren bizitza edo musikaren bizitza gauetan izaten da. Nola antolatzen zera zure egunerokotasunean deskantzatzeko eta. Udan zehar, esan bezala, kontzertu, hainbeste kontzertu dukita, duzu erabateko plan diferentea, egunerako. Eta gau ez dienez kontzertuk, izaten da gauen kontzertu jo, hurrengo egunean lo pasa, atxaldetan nola pixka espabila, zure gozatxo batzukin igual, baina ordutegi erabat hausita betezu, udan zehar. Jendea nola agertu zaituzte publikoak zergatik untza esan dezakegu orain dela urte batzuk egin ezagu eta nola agertu du jendeak alako talde berri bat. Bueno, jendea aldetik erantzun oso una esango nuke, ekidugula. Ez duki, hola, hater osatzen batzuk igual bengo dira da, baina ez dugu, errespetuzko zera bat. Jendek errespeta hondigu, eta guk erak saiatzen gara baiet. Nola antolatzen dituzu kontzertuak? Antolau, balin bai suelto batzu igual urten zehar, asentzea da kontzertu hori espezialki, zaten nola bai preparatzen, horako zer. Baina udan zehar, esan ez dela 40 kontzertu, gaina guztun da holakotan desentea, igual 300-etik behin, minimo, kontzertu ez dagoen entzat. Eta orduan, nola bat egitezuna da, kontzertu hasi aurretik, hartu karreria bat ensaioak daula. Eta preparau kontzertu bat, edo bi, eta gero udan zehar, juntezu da, kasi kontzertu iguala. Bolo gaurina egiten, Bai, azkenen hartu zea bat, formato bat olako orden bat, komodo zarena. Eta gero, kanbio behin horri baina oso txikik, azken binen ez dago zeratzeko. Bueno, bai, mila esker etortzea bat, benetan. Zuri joan ez. Bilaleko liago, musu handi bat, mobail guzea, nova jente